Zuadituren batekin izan zara eta berbera hortik doa honen guztiaren azalpena? Maritxu Jimenezekin egon gara, bertan mungian elkartu ginen berarekin eta honen inguruan galdetu genion. Izan ere, berak esaten digu depresioa, oporrosteko depresioa dela zuzen ere, gure egunerokotasunari ohitzeko dauzkagun zailtasunak, sortzen zaizkigun bastakit oztopoak edo, eta berak esaten du bi arrazoi ematen direla batez ere. Alde batetik gure egunerokotasun horrekin gustora ez dago delako, badagoela zerbait gure neguko dinamika horretan gustatzen ez zaiguna, eta beste alde batetik baita ere beste arrazoi bat ematen du berak. Esaten du, batzutan nahiko aldea dagoela gure neguko dinamika horrekin eta gure oporraldiarekin, ezta? Oso kontraste handiko garaiak dira eta azkenean gure buruari zaila egiten zaigu horrelakoak onartzea. Hala ere, bere kontsultan momentuz ez du aurkitu horrelako kasurik, baina adi egon zaitezte bideoan, ze bertan oporrondoko depresio hau saiesteko aholkuak ematen dizkigu Maritxu Jimenezek. Zer da, Maritxu, oporren ondoko depresioa edo sindromea? Bueno, nik esango nuke dela egunerokotasunean murgiltzeko sortzen zaizkigun zailtasunak. Zergatik sortzen dira zailtasun horiek? Bueno, batik bat gertatzen da ez gaudenean oso gustora gure lanarekin edo oso bortitza denean gure oporraldia diferentzia gure oporraldiaren artean eta gure egunerokotasunaren artean. Hortxe ematen da batik bat sindrome edo fenomenoa. Askotan esaten da, Maritxu, gizarteak eragin duen sindrome bat dela, gizarteak eragin duen fenomeno bat dela. Izan daiteke, egia da, garai batean edo gure gurasoen garaian, ez egoela inbesteko diferentziarik zera oporraldi eta egunerokotasunaren artean, ez? Orduan, gaur egia da, goazela oporretan ez daki nora, ez daki zenbat hilabete, eta karo, buelta, askoz be, impactanteagoa da edo bortitzagoa gure buruak onartzeko, ezta? Eta zer egin dezakegu depresio hau edo sindrome hau ekiditzeko? Bueno, alde batetik egin behar duguna da, edo egin dezakeguna da, edo lagungarri izan daiteke, momentu batean egin beharrean hain bortizki aldaketa egokitzapena gure egunerokotasunera hartzeagun batzuk. Eta egun horietan ja gure egunerokotasunaren ordutegia murgiltzea eta pixkat horretan, ezta? Eta bestetik eta oso garrantzitsua den beste gauza bada, zentratu gauza positiboetan. Hau da, egoera guztiek daukate gauza positiboa. Orduan, jabetu ze gauzak dauden gure egunerokotasunean gustatzen zaizkigunak, ez? Eta ez bada lana, aukera lagunekin egoteko, edo baldin badaukagu hobi bat, edo kirola egiteko aukera, edo edo ikastaroren bat egiteko aukera. Zenbat kostatzen zaigu adibidez berriro ohitzea? A ber, jendea ez dator bulegora zuzenean hau lantzera, baina bai ikusten dut nire bulegoan egortzen direnak, daramatenak denboratxo bat ja tratamenduan eta hartzen dutenean oporraldi bat, gertatzen zaiela batzutan hori, bueltatzea, suposatzen duen, pixkat, eta hori pertsonaren arabera. Lortzen duena orainean egotea, errezago egiten zaio hori egokitzea eta Eta gero beste gauza bat oso interesgarria. Asko kostatzen baldin bazaizu zure egunerokotasun horretan murgiltzea, nik uste dut aukera bat dela hausnarketa bat egiteko, ez? Bizkatxo bat ikusi zer ez zaizun gustatzen eta horretan ia ze aldaketak egin aldituzun gustorago egoteko zure egunerokotasun horretan. Bai, aholkuak kasu batzuetan behar izaten dira, baina ez dakit, hemen komentatzen genuen, ez? Batzuetan sindrome kapritxosoa ere badala, edo kapritxosoek duten sindromea dela batzuek ere ez dutelako aukera, sindrome hori pairatzeko euren azalean. Hala ere, esan dugu, gertatzen da, eta batzuetan zerbait sentitzen dugu, arraroa, ezin egona, egunerokotasun horretara bueltatzeko. Eta seguru nago, zuek ere inoiz, horrelakorik sentitu izan duzuela. Nik aurreko unean oso gaizkilo egiten dut. Txart. Fatal. Aurreko makarrik baldin bada. Bai, beste batzuetan ere ez pentsa, ezta? Baina aurrekoan bereziki. Eta igual izango da, ardura, barriro, bai,
lanean hasi beharra, barriro, bueno, baina kontu guzti horiek ezin duguna ahaztu da gorputz batean bizi garela. Bai? Eta gorputz horrek ez duela funtzionatzen. Orain oporretan zaude. Bai. Orain lanera zoaz, bai? Eta ez daukagu aukera hori. Gure gorputzak ez dago ohituta hain bapatean halako aldaketak onartzeko. Eta lehen ere aipatzen gendun, ez da? Niri kostatzen jata oporrak hartzen dodanean, aurreneko egunetan, zerbait falta. Bai, ez? Edo orain zer? Hau da, rutina hori falta, ez da? Hartu arte beste rutina. Hori da. Ze beste rutina asko zerrezago hartzen da, hori ere ezin dugu ahaztu, bai? Oporretako rutina, oso eskuragarria da, laneko rutina gehiago kostatzen da, baina rutina kontua da, eta kostatzearen kontua da. Eta nik hortxe utziko neuke. Eta gure gorputza ez dagoela ohituta, klik batean, era batera, era bat moldatzeko, eta beste era batera, era bat moldatzeko. Denpora bat behar dugula, transizio denpora behar dugula. Adaptatzeko. Kontua da, horrek zerbait eskutatzen baldin badu, ez da nahi du sentsazio horrek zerbait gehiago, ez da nahi baldin badu, Maritxuk esaten zuen moduan askotan, badagoelako egunerokotasunean gustatzen ez daigun zerbait, ezin egona sortarazten digun zerbait, eta behar bada, hausnarketarako ere une ona izan daiteke, zerbait aldatzekotan posible baldin bada, noski. Hombre, nik uste, oportatik bueltan triste egoteak ez duela esan nahi ez daki zure bizitza pertsonala edo lanbidearekin edo ez daudela gustora. Agian aldaketa inbesteko izan da, ez, berak, igual, esaten du zerbait eskutatzen dela, edo benetan ez duzula, ez dakit aztertu, zoriontu zaren, edo zure bizitza, edo ez. Izan daiteke aldaketa inbortitza, edo izatea hilabete bat, bapatean, internetik gabe egotea, mugikorri gabe egotea, ez dakit non, agian, normalan egoten esaren pertsonarekin, normala da gero, bueltautakoan, rutina ez onartzea, ez? Eta ez dauka, ez dakit, derrigorrez, harremandua egon beharrik, zure egoera pertsonalarekin, edo? Hori izaten nuen barkatu, eta behar bada esan behar nuen, ez da, dibortzioen kontuen gatik, askotan aipatu delako. Oporretan dena zoragarri edo uste dugu zoragarri doala, eta amaitzen dira oporrak, sindromeak agertzen dira, eta ez dakit askotan konturatzen gara, ez dakit, ez dugula maite alboan daukaguna. Ez dugula esagutzen. Bai, alderantziz gertatzen dela. Bai, nik uste dut, nire kasua mintzat alderantziz da. Nik nire krisiak etortzen dira oporretako lehenengo 3-4 egunetan. Eta nire kasuan nik uste dut, eta kasu askotan dela, eta nik uste Maritxuk beha aipatzen zabala, aldaketia oso bruskoa dalako. Ze oso zaila da eukitzea lan bat, eguna, ero lan jardun murrizketa daukazu, eta orduan daukazu 4 ordu lan egiteko, eta beste 4 ordu zuretzat, ero nire kasuan mintzat dinamika da oso potentea. Ze da, 8-9 ordu lanean egon, eta gero gainera etxeko lanekin sartzen za. Orduan, hain errebentauta bukatzen duzu egunak, asteak eta hilebeteak, ez daukazula adibidez, gelditzeko, frenatzeko tarterik. Eta nik uste dut horrek egiten duena da, askotan, gure eguneroko bizitzan baditugun arazo batzuk ere igual estali. Nekatuta zare, lanera jun behar dozu, erosketak egin behar dituzu, umeekin, eta orduan, hor badare gauza batzuk, urtean zehar daudenak, eta estaltzen direnak, eta nekatuak, zereginak, horrek lehenesten dituzu. Eta niri uda iristen jatenean, gertatzen jatena da, pun! Etxeko sukaldean, nire bisemeekin, nire bikotearekin, nire amarekin, eta gainera inora jun beharrik ez. Orduan da, hori edo hori. Eta elkar bizitza hori, eta hor hasten dira, nire ustez, adibidez, bikotean hasten dira ateratzen, urtean estalita egon dienak, ero aurrekin ere beste dinamika baten egokitu behar dozu, eta nik uste dut, oporrak direla garairik egokienak, bikoteak hausteko, umeekin daukasun egoerei edo harreman zailei edo arazoei aurre egiteko, geratu egin behar zarelako, eta muturren aurrean daukazulako egoera. Eta aldiz, urte guztia daukazu aitzaki perfektoa, hor azpian dauden guztiak nolabait estalita eukitzeko. Nire kasuan... 11 hilabetetan espiluari begiratzen dotzagulako bakarrik ikusteko, ea guapo samar edo elegante samar ateratzen garen. Baina hilabete batean, badozu espilu bat, haratako joateko aukera ematen dotzuna. Eta horrek dakar benetako, eta gero, beste leku batera joan da, ezin dugu astu baita egol gutxi batzuk izango dira. Baina batzuk desiatzen egoten dira lanea bultatzeko, Bai, aztu pasatuko bezala. Batzuk desiatzen egoten dira ikusitakoa,
nik hilabete bat honela ez dut aguantatzen eta askar datorrela garaia lanera bueltatzeko. Ba, ikusi ezagun kalean horrelako iritzirik aurkitu duen bertak, ez da? Bai, Mungiara hurbildu ginen eta borokorrean jendeak depresio horrela hitz horreken ez du onartzen edo ez du ezagutzen bere ez dakit aurreko, ez du identifikatzen nahi zuzen ere lanera sartu baino leheneko aurreko egun horiek. Hala ere, bai, lehen komentatu dugun moduan, urduritasuna eta horrelako sentsazioak bai ibiltzen direla gure burutik eta gure barrutik, ezta? Hala ere, Mungian, topatu dugu oporrik izan ez dituzten, pertsona asko topatu dugu eta esan beharra daukagu, oporrozteko depresioa zeukitzeko, hori izan dugu dela, aholkurik hoberena. Oporretan egon zara? Bai. Eta orain ja lanean, ezta? Bai, astelehenean hasi nintzen. Eta ze lanera mandozu? Lanera berriro bueltatzea. Bueno, lehenengo gogor, esateko, beldurrekin esateko ordutegi erabat aldatu eta egun osoak kalean eta orain ja bulegoan sartu, baina ondo. Espero nuen, baina errezagoa izan da. Nabarituko du da gauztu da. Ze uda nahiko ona izan da, eta bueno. Ez, normalean ez dut izaten depresiorik, pixka nagia izaten da, kostatzen da bueltatzea errutina horietara eta goiz altzatu eta baina depresiorik ez. Asko lana gustatzen bai atzu edo ez. Nik oporratan hau datorren astelehen arte eta esan behar dut bai oporratan oso ondo goten dela baina lana gustatzen bai atzu esaten duzua, lanera noa baina ez tozu negarrik egiten, ez da depresiori sortzen. Porrak hasi jibetien egon zure irera eta gero inune azpien egotia bere apurrueko gurtxoa izango da, uste dut. Edadiko jenteari ez dut uste emoten dutzunik horrelako gauziak. Noiz bueltatu zara lanera? Ostegunean bueltatuko naz. Eta nola daramazu? Txarto, oso txarto. Depresio aldaukazu? Nik uste baietz. Larun betetik jasi nintzen, bueltaka, eta igandera egun oso begiratzen, ze ordu gutxi falta dira, oporrak bukatu behar dira eta... Badira moduak eta moduak, ez badago ebitatzen duena, saiesten duena gaia, eta badago kontrakoa, burutik kendu ezin eta gotik ere kendu ezin. Lanera joen berda, horize, humore honegaz eta esareaz. Pozik orduan? Bai, derpi alegria beti. Presio postvakazional, hori astero eukitzen da, ezta? Igandero orduan? Igandero, hori bai. Igande arratzaldeak oso tristea dira beti. Zaten dute askotan gizarteak eragindako fenomeno bat dela, ez da sindrome hori, zuk zer uste duzu? Bai, seguru. Orduan esan egon hainbesteko zerik. Edo pasan abantitz esan edo esaten edo nik ez tekitz. Noiz hasiko zara urduri jartzen? Urduri jartzen banago ja. Bostegun baino lehenago ja hasten da, urduri pintzen edo triste, eta ezin du ez da lorik egin, Gizarte hau pizka bat burubakoa da eta hankabakoa bere bai sarri asko, eta nik uste, pizka bat ganezka gauzatek esenan arazoa dela. Gauza gitxireko nakolako arazorik ez da bizaten. Imaginatu ezazu lagun bat daukazula horrelako depresio batekin, oporren ondoko depresioarekin, zer esango zenioke animatzeko? Zer esan behar jarko lako kasu bateri. Benga, pentsada, azte buruela, azter datorrela, urrian uste dondeko zubi egiteko aukera daudela, eta horretarakoan pentsa behar dazu, orain lortu behar dozuna lararekin da dirua urrengo porrak sortzeko, edo. Eta kalean jasotako iritzi inteligenteak eta arrazoirik ez zaie falta. Berta López, eskerrik asko gai hau ikarteagatik. Zuei, eskerrik asko. Mila esker. Zumaira joko dugu lagunok, bertatik heldu zaigu